lehendik ere badakigu Moodleen ikasleak egin duenaren itxurarik fidagarriena edo informaziorik zehatzena jarduera txostenak emango digula. Beraz, inork galdetzen badigu ikasle horrek zer egin duen, jarduera txostenara jo beharko dugu informazio horren bila eta atera. Agian ez da beharrezko izango, baino jakin nola egiten den. Ados. Horixe da bideo honetan dingo duguna. Sartuko gara ikasle baten jarduera txostenan, bertatik informazio atera eta dokumentu batean txertatuko dugu, balizko eskatzaile bati emateko. Ados. Orduan, lehenik eta behin, ikaslearen jarduera txostenara jo behar dugu. Orduan, sartuko gara erabiltzaileen zerrendan, matrikulatutako erabiltzaileak, aukeratuko dugu ikaslea, haren izenaren gainean klikatuta, eta orduan haren profilera iritsiko gara, eta profilean badago atal bat txostenak izenekoa. Bertan, 2 txostenei erreperatuko diegu, laburpen txostena eta txosten osoa. Zer ezberdintasun dagoen bata eta bestearen artean? Bueno, laburpen txostenak izenak dioen bezala, informazio gutxiago emango digula. Laburpen txostenak bakarrik esango digu zer egin duen, noiz egin duen, eta kalifikaziorik jaso badu, ze kalifikazio jaso duen. Txosten osoak, horretaz gain, haren foroko mezuak, irakasleak bidalitako feedbackak, egindako saiakeren lekukotasunak, eta beste hainbat aztarna ere erakutsiko dizkigu. Laburpen txostenarekin hasiko gara, eta orduan, lehenik eta behin zabaldu ingo dugu, eta hauxe da. Hauxe da ikasle honen laburpen txostena. Orduan, hau inprimatu behar dugu. Baina ez paperean kontuz. Inprimatu behar dugu dokumentu batera. Orduan, joango gara nabigatzailearen ezarpenetara. Hau Firefox denez hola egiten da, baina nabigatzailearen arabera agian beste aukeraren bat eukiko duzu. Eta orduan, inprimatu sakatu behar dugu. Hauxe da, inprimatuko diguna. Esan bezala, ez dugu paperean inprimatu behar, dokumentu batean baizik. Orduan, erakutsi digu, hauxe dela, Eta orduan, berriro inprimatu sakatuko dugu, eta orduan, agertuko zaizkit, eskura ditudan gailu guztiak, impresora guztiak, norbait esateko, eta bada aukera bat, inprimatu fitxategian izenekoa. Hau bakarrik Linuxekin agertzen da. Windowsen beste formatu batean imprimarazten dizu, baina Linuxen honek primeran egiten du. Orduan, inprimatu fitxategian, eta hor sakatzen badugu, barkatu, guazen izen aldatzea, hau, laburpen txostena, eta mai gainean gordeko dugu, otatu, orrialde guztian nahi ditugun, edo agian orrialde zehatz batzun nahiko ditugu, guk orrialde guztian nahi ditugu, bestela hemen zehaztuko genituzke ze orrialde inprimatu nahi ditugun, eta inprimatu sakatuko dugu. Eta orain dokumentu honekin PDF bat egingo digu. Ikusiko duzu, bukatu du prozesua, hau itxiko dugu berriro itzultzeko jarduera txostenara, eta ikus dezagunea zer egin digun, hemen dago. Laburpen txostena. PDF bat. Takitxo, hemen daukagu ikasle horren laburpen txostena, edonori erakusteko moduan. Ados? Gauza bera, txosten osoarekin. Bueltatuko gara ikaslearen profilea, eta kasu honetan txosten osoa aukeratuko dugu. Orduan, hau da txosten osoa, eta gauza bera, nabigatzailean, inprimatu, berriro inprimatu, inprimatu fitxategian, izen aldatu, edo jarri, hobe esateko, eta inprimatu. Gehiago kostatuko zaio, fitxategi asko zere handiagoa izango dalako. Adibidez, gure ikastaro batean, online ikastaro batean, posible da
txosten laburrak 30 folio hartzea, 30 horri, eta txosten osoak igual 100 horritik gora. Bai? Pixka bat burua jartzeko zertaz egin. Orduan berriro itxiko dugu, eta txosten osoa, hementxe dago. Bai? Ikusten da? Ez daka beste misteriorik. Bai? Gauza bat izan daiteke, ez badiezu informazio guztia eman nahi, baizik eta gauza zehatzak, orduan beste modu bada aukeratzea eskuz. Bai? Kopiatu eta itxatxi interesatzen zaiguna. Orduan eskuz aukeratuko genuke, bai? Kopiatu, eta orain dokumentu bat zabaldu, eta bertan itxatxi eta kitxo. Bai? Baina kontuan hartu, aukeratzen dugunaren arabera, prozesori asko luzatu daitekela. Bai? Baina, adibidez, nahi bakarrik 4 hauek interesatzen zaizkit, orduan horiek kopiatu eta itxatxi ditu dokumentuan, eta kitxo. Ados, agian lioso ematen du, baina behin proba eginda ikusiko duzu ez dela izaila.